iaztikona kopuru hori 173 hazi da. 173ko gorakada izan du. Eta hartatutakoen artean profiliari identifikatzen baldin badiogu, gehienak gizonak izan dira. 180, portzentaje zertxoa altuago atzerritarri dagokinez 182, eta adinari buruz, gehientsunak 187, 54 urtetik berakoa dira. Aipatzekoa da, era benean etxegaben 160, ia 800 lagun ez zeudela erroldatuta. Eta errolda hori ezinbesteko baldintza da laguntza sozialak eskatzeko edo horren erabilgarri izan daitekeen eurentzat lanbidera jotzeko. Laura Perez, Trintxer Emeki egoitzako arduraduna da eta informonen egileetako bat baita ere. Laura, egunon? Kaixo, egunon. Kopuruarekin benetan harrituta, Laura, nola 9 hilabetean da iazkotatuekin alderatuta horren beste hazi den kopuru hori? Bai, arreta onditu da, eta hori, 24 lehenengo hilabetetan ja ikusi genuen, eta gero ja datuak zehazten 9 hilabetetan, bai, konparaketa, esaten digu, bai, gorakada handia izan dela. Hazkundearen arrazoien artean dakagu pixkat, migrazio fluxuen handitzean dagoela hor gorakada importantea, eta gero beste aldetik bai gure zerbitzuak hobetu ditugu, eta pertsona gehiago dakagu hor lehen arretan, etxegabeko pertsonaren lehen arretan, eta baita ere erreminten aldaketan, bai. Laura, perfilaren nahiko argia da. Epatu ditugulako atzerritarra, gizonezkoa, 54 urtetik berakoa, horrek ere pentsalaztera eramaten gaitu, emakumeak 110 txiki hori edo profil horretatik kanpo gelditzen den pertsona askoz ere egoera zaurgarriagoan dagoela. Bai, zauria, ailegatzen direnean gure zerbitzuetara, emakumeak nahiko zauritutak ailegatzen dira. Hainbat faktoren gatik, kalean estres handia bizitzen dute, non lo egin, non jan, non dutxatu, hortan pentsatu estres handia daramate. Non azkenean oinarrizko eskubideak asetu. Horrez gain, batzuk indarkeri matxistaren biktimak izan daiteke, arriskuan daude lo egitean hor kanpuan, eta bai arriskuan daude zen gaixotasun mentalak, garapen garaitu dezakete, kontsumoak, bakardade asko, laguntzasaren falta notorioa da. Orduan, funtsezkoa da zerbitzuak eskaintzea, baina ez bakarrik janarien zerbitzuan, lo egiteko lekua, bai harreman arloan, zerbitzuak ematea. Hor, Laura, pentsatzen ari nintzen, eta ezkagintasunetik ere galdetzen dut, Caritasek erroldatu gabeko herritarrak ere hartatzen ditu. Edozein herritar hartatzen du. Baina hor badago, zirkulo komplikatu badena, erroldatu ezin baldin badu, ezin du gizarte laguntzetara joan, ezin du lanbidera joan, horrek are gehiago komplikatzen du bergizarteratze prozesu batean sartzea, eta horrek ikusten dugu esfortzu falta bat egon daitekela erakunean aldetik hor konponbide bat aurkitzeko. Eta ikusten dugu ez direla 4 edo 5, 8 baino gehiago direla. Bai, datua asko da. Kezka bereziarekin bizitzen dugu hau Caritasen, eta hemen bai eskatzen dugu administrazioari erroldatzeko erraztasuna ematea. Gaur egun bai daudela Gipuzkoan bi udalak errazten dituztela padroi sozialak, baino besteak ez. Orduan hor bai esportzua egin behar dutela. Laura, itxaron segundutxo bat, egia auzoan gertatzen ari denari buruz ere, galdetu egin nahi dizudalako, datu eguneratuko dugu gaur Martini Babe segurtasun zinegotzia Donostiakoa berriz ere irratien izan delako, eta Oiana Sarasola, orain arte entzundako argumentuari ere heldu dio, ez da, debeko hori segurtasun arrazoien gatik datorrela, naiz eta azken 4 urteetan, bazkariek edo otordu horiek ematen aritu arazorik gabe behintzat. Bai, hori defendatzen dute eta horri eusten diote, segurtasun arrazoiak daudela egia auzoan orain arte ematen ziren afari solidario horiek
debekatzeko. Hori da udalaren argudioa, baina afari horiek ematen dituen bizilagunen elkartea ez dator bat, esaten dute kriminalizatzen ari direla orain arte ekimen solidarioa zena, esaten dute euren kasuan behintzat afarietan ez dela segurtasun arazorik egon. Azkenean kriminalizazio bat beste behin bezala ikusten dugu. Deklarazioa justifikatzen ditu segurtasun ezako datu horiek ematen, non esan dugun guretzako ez direla egia hemen gertatzen direnik. Ez dakigu hiriko beste leku batzuetan datu horien berri, baina hemen behintzat afarien lekutan ez. Eta Ibabe jaunak, orain arteko argumentuari ere heldun dio, gune horretan urte hasi zenetik 600 interbentzio baino gehiago egon direla eta horrek azaleratzen duela behintzat, argumentu nagusi hori, segurtasun arazo bat dagoela, otorduekin lotuta. Hay un montón de personas que van a ir a una situación de necesidad, pero hay otras personas que al albor de esa situación, bueno, pues se concurren allí y se generan otra serie de situaciones que desde el punto de vista de la seguridad y de la convivencia pues no son compatibles. Desde esa propia asociación nos han requerido en más de una ocasión porque han tenido incluso agresiones a sus propios miembros. Con eso creo que lo digo suficiente y creo que eso está fuera de lo que es un comportamiento razonable para ir a recoger un bocadillo. Bueno, herritarragoen egoera ezin hobeto ezagutzen duen Laura Perezekin ere ari gara iritzi desberdinak jasotzen. Laura, zuek nola ari zarete bizitzen otorduagoen inguruko debekua, badakigu denboran ere epe luzetik datorrela. Beste bizilagun talde batek ere segurtasun arazoak salatu ditu. Egia da, ertz desberdinak dauzkala? Bai, guretzate bai sorpresa izan da, enteratu gea prentsatik bai, eta argi eta garbi dakagu solidaritatea eta segurtasuna eskutik jun behar direla. Ezagutzen dugu etxegabeko pertsonen errealitatea, eta uste dugu konbibentzia bilatu behar dugula, gizarte eratzearen lan egiten. Hori dagokio argi eta garbi administrazio publikoari, arduraduna dauka hor plan integral bat sortzeko, non aukerak eskaini behar die kolektiboni, eta hor bai, hirugarren sektorearekin batera, hiritarrekin batera, hor landu behar da plan integral hau, baina bai, ardura hor dago. Eta uste duzu, Laura, plan hori sortu bitartean arriskua ere badagoela bazterkeria jarrerak are eta gogorragoak, violentoagoak izan daitezen, ze lotura hori egiteak ere arriskutik badauka. Otordu horietara joaten diren pertsona, baliabiderik ez duten pertsona guztiak arriskutsuak direla eta izandako segurtasun falta kapitulu horien erantzule direla. Esan dezakegu, pobrezia ez dagoela kriminalitatearekin lotuta. Pobrezia egoeran dauden pertsonak kriminalizatzea ikuspegi hori ez da onuragarria gure gizartean. Berriz esaten dut, gizarte aratzean ere lan egin behar da, kolektiboa komunitatearen parte sentitzen bada, bere ingurunea zebai arduratuko da, eta hortik jun behar da. Laura Perez, eskerrik asko, eutxi horri, eskerrik asko. Gor. Aio.